Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, zautu egin, geok aitor ditzak humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jaiko guztiz alzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaintzala, betiko bizitzara. Egin ezagun dodoi. Jainko ona, isur ezazun gure grazia gure bihotzetara. Gehiagikerietatik azter gaitezen, eta zure aginduei zintzo jarrai bezaiegun. Zure seme Jesu Kristo gure jarkaren bitartez, zure egin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Osea, profetaren ikutuki. Hone banintza da jauna. Itzul zaitez gai jaunaren zure jamuiko gara. Zure gazteagerian erori baizera. Presta ez azuitzaldia eta itzul zaitez jaunarra. Esaiozu, gene izaiozu gaiztaken guztia eta honez hartu gure Espainetako opaia. Asigiak ez gaitu sabatuko, ez garabin zaldi zibiliko. Gure eskuz eginei ez diegin goiko esango. Zulan aurkitzen du umezuzak, errukia. Nik sendatuko ditut haien biurrikeria eta bihozmaitasuko ditut naiz eta ez merezi. Aldegingo du haiengatik nire asabeak. Izan bezala izango naiz Israelentzat. Eta milia bezala loratuko da, eta lektuna bezala zuzaren inuberia sortuko zazkio, eta haren ederra ondorekoa da bezalakoa izango da, eta haren usaia Libanoko joaren antzekoa. Berriro haren itzalean asentuko dira garbia eraingo dute, eta baita maizkiaren antzera loratuko dira. Eta haren izena ona, Libanoko, ardoaren bezalakoa izango da. Efraim, zerra jola, zazki, neri, sasi jangoikoa. Nik erantzuten eta begiratzen dio, ziprez horregia naiz ni. Nere gagin datozkigu aleak. Norba jakintzu hau ulertzeko, nor duntzu. Hau aizagutzeko, zuzena dira jaunaren bideak eta horietan gabiltza zintzoa. Gaiztoak berriz erori egiten dira. Jaunak esana. Zuzeman jauna, arna
hartan urbiltzen Jesusen gana idazkari bat eta horrela galdetu zion. Zein da agindu guztietan lehenengoa. Eta Jesusek erantzun, hau da lehenengoa. Entzun Israel, jauna gure jangoikoa bakarra da. Maita ezazu jauna zure jangoikoa bihotz-bihotzez. Gogoz, zure adimen osoz eta zure indar guztiz. Bigarrena berriz, hau da. Maita ezazu zure laburrukoa, zure burua bezala. Ez da hauek baino aginduko bilagorik. Idazlariak erantzun zion. Ederki maisu, egia diozu, bakarra dela jauna eta ez dela besterik, eta hura bihotz-bihotzez, adimen osoz eta indar guztiz maitatzea, eta lagun urkoa nork bere burua bezala maitatzea, erre opari eta eskaintza guztiak baino hobea dela. Zuzen erantzun zure ikustean horrela esan zion Jesusek, ez zaude urruti jakoikoaren erreinutik, eta handik aurrera ez zen ausartzen inor, ari ezer galdetzen. Jaunak esana. Evangelioak irakurtzen ditugularik, entzuten ditugularik, ohartzen gara zein zen garai hartan maisuek erakusteko zuten estiloa. Nola burutzen zuten haien irakaskuntza. Eta ez bakarrik Jesusek, gara jantako maixua garakoak ziren, jendea joaten zitzaizkien galdezka, galderak eginez. Galderak batzuk intentzio onakin ikasteko intentzioz, beste batzuk jakin min hutsez, beste batzuk azpikeriez. Esate baterako Jesusek, evangelioa beti, agertzen zaigu, berak bazekiela, zer nolako intentzioa zergaten galdetzera zetozenak. Eta gero, maixoek beren erantzunen arabera edukitzen zituzten jarraitzaile gehiago edo gutxiago. Jesusen kasuan jarraitzaile asko edukitzen zituela edo jende asko joaten zela bere gana. Jende talde buruzoi zugarriak egoten zirela, erabat aipatzen baizaigu evangelioetan. Y nos damos cuenta como Jesús, en sus respuestas, vemos que no solamente eran las palabras, sino también los hechos, lo que atraía a tantísima gente donde Jesús. Porque, por un lado, había una coherencia entre lo que decía y lo que venía. Y por otro lado, también hacía unos hechos que llamaban la atención, milagros, prodigios, y la gente iba a ver. Vemos que algunos, los que estaban en contra de Jesús, no negaban el hecho del milagro, sino que decían, lo está haciendo por el poder del demonio. No decían, no es verdad que haya curado a esta persona que estaba enferma o a esta persona que tenía lepra, no. Decían, lo ha hecho con el poder del demonio. Esa era la respuesta que los que no querían creer utilizaban. Sin embargo, vemos cómo acudían grandes muchedumbres donde Jesús y mucha gente le hacía preguntas. Los evangelistas han querido elegir unas pocas de estas respuestas y preguntas que le hicieron a Jesús. Nos damos cuenta, cuando vemos este tipo de preguntas que le hacían, que en muchas ocasiones las respuestas de Jesús son más bien, vamos a decir así, enigmáticas. No siempre cuando le preguntan algo responde sí, esto es así, sino que contaba una parábola, citaba una cita del Antiguo Testamento, es decir, las respuestas de Jesús en muchas ocasiones eran para hacer pensar al que le había preguntado y a los que estaban escuchando. Y las parábolas es un ejemplo muy claro, porque también era una regla mnemotécnica para acordarse más fácilmente de aquello que le había contado. Sin embargo, en esta pregunta de hoy vemos dos características. La primera es que la respuesta de Jesús es directa. ¿Cuál es el mandamiento más importante de la ley? En más de una ocasión me parece que te preguntan esto. No dice, bueno, un hombre iba a tal, no, dice directamente. Amarás a Dios con todo tu corazón, con todo tu alma. Y el segundo es semejante al primero. Y al prójimo
amarás al prójimo como a ti mismo. Es decir, Jesús no quiere que nos quede ninguna duda de cuál es el mandamiento principal, el amor a Dios y el amor al prójimo. Esto es algo que todos los cristianos tenemos que tener clarísimo. Es decir, no hay interpretación distinta posible. Nadie puede decir el más importante, no, el más importante es el amor a Dios y el amor al prójimo. Eso tiene una serie luego de consecuencias, etcétera, que hay que explicar, pero no tiene que quedar ninguna duda. Incluso los 10 mandamientos se resumen precisamente en el amor a Dios y el amor al prójimo. Y después, la otra característica que tiene el Evangelio de hoy, y con esto voy a terminar, es que en muchas ocasiones cuando los escribas o los fariseos le preguntaban a Jesús, el evangelista dice, le preguntaba con una segunda intención, intentando buscar una contradicción en Jesús, intentando ponerle una pregunta difícil que no pudiera responder o que se contradijera con el Antiguo Testamento. En esta ocasión vemos cómo Jesús ve que esa persona que le estaba preguntando lo estaba haciendo de corazón, porque quería saber realmente. Era un escriba, nos damos cuenta de cómo no podemos nunca generalizar un grupo entero, pues, todos los fariseos eran, ¿no? Es verdad que una mayoría de fariseos tenían una actitud, pero había también fariseos, que aparecen en el Evangelio, que actuaban distinto. Y con los escribas pasa lo mismo. Y por eso cuando él mismo queda muy contento de la respuesta de Jesús, y le dice, tienes razón, maestro, y le dice, no estás lejos del reino de Dios, porque había visto esa buena intención, esa rectitud de intención en la pregunta. Nosotros pedimos tener también esa actitud de este escriba cada vez que acudimos a la Escritura, escuchamos la palabra de Dios y nosotros queremos aprender y le pedimos que su palabra ilumine nuestras vidas, nuestros pasos. Eta egin izan, orain gure eskaera. Eskatu dugu, egun honetan, bereziki gerra dauden toki guztien alde. Bakea iristeko bidea izan dezaten, lehen buka daitezen gerrak eta porrotoak eta gatazkak eskatu egun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gorko mezaxantua bereziki, Miguel Arraztio, Maria Urbieta, eta Nikola Salgia eskaunak bere baitan hartu, eta handik gure egin dezaten, eska bezaiogun jaunari. Entzuna eta hona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunak. Gatez. Amen. Guk zuri eskerrak ematea nahi baidezu, penitentzia eginez eta janetan eta neurri hartuz. Horrela, gure pekatari arrokeria ez dirik eta goxe direnei jateko emanez, zure bihotz zabalaren antzeko izan gaitezen. Horregatik, aigeru guztiekin batean bihotz batez gorespenan kantatzen dizugu. Zagun aigeru
eta santutasun guztien iturri. Santu izkristu eta hobitako hauek zure espiritu goxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egiten zen. Berak, saldu zuenean eta bere gogoz burutzera zikoala, ogiria hartu eta eskerra emanez, zaditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztio hortatik, hau nire gorputza data, zuen zaren emanetena. Afaldo, gardin karizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta eran guztio hortatik, hau nire odolaren karizatata, itun garri eta betiko garen odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire hori gari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta xalorenaren kaliza eskeitzen bizkizu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartutzari onartu gaituzulago. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztia zabalurik dagoen zibere giza, eramazu maitasun sora Frantzisko gure ita santu horrekin, Florentzio gure hartzailerekin eta emiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenia joan gure senideak eta hildako guztiak, bereziki Miguel, Maria, Nikolas, aritzazu zure aurpegiak erditan. Errukizak izkingoaren guk guztio betiko bizitza egitxe dezagun, jangoikoaren ama Maria Doaksorekin, San Jose bere senarrekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez etzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuria eta jangoikoan guztien horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiaren jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure airea, zerrela zerrela, santu izan zure izena, etorri zure reinoa, egin berri zure naia, zeruan bezala durean ere. Emaituzko zaurregunotako hogia, barkatu gure zorrak, gure zorronei barkatzen diogunez gero, eta ez gure tabeka atera gaitzaztu jauna gaitz guztietan nahi duzu pakeak gure egunotan, zure errukiari eskerpekatik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzaileak noiz etorriko den zaitu dela. Jesu Kristo gure jauna zuk esan ala apostoluei pakea guztien dizuet bere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu izan pakea eman batasuna. Errege bizi bizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea.
zure graziaren indarra salderik jauna gure gorputz animetan, orain sakramentu zatu deguna, behin betiko oso-osoan iritsi dezagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bertan zaintzapela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua, zoazte jaunaren pakean.